Ez gira hasian, baina bai Euskal Herrian. Uztaritzen, ahuntzako oian baten erdian, te landareak aurki daitezke. Uztaritzen gira, biperraren egia da, hor biper landaketa hainitz eta badaukera zerbait berri egiteko. Mikel, duela la urte hasi zen tea landatzen, herriko etxeak laborantzarako atxikitako hektare bateko eremu untan. Uda hastapena urteko bigarren usta biltzen ari da, usta emankorra. Biltzen duguna azkenan da adar bakoitzaren punta hori, kimua, eta lehen ostoa, edo batzutan ere bigarren ostoa. Hor adibidez, ari gira te berdea egiteko du, ari gira biltzen, beraz te berdea egiteko, kimua, lehen ostoa, eta batzutan bigarrena ere biltzen da. Hemen, produktu kimikorik ez, eta bilketa osoki eskuz ostoaren kalitatea atxikitzeko. Mikelek, tea, azor ugarteetan egindako bidai baten kari deskobritu zuen eta bere ala ikusi landare hau Euskal Herrian ere pusatzen altzela. Azkenan kamelia bat da, beraz lur azidoa behar dute, ezetasuna orokorrean, ez bortxa zeuria hainitz, azken alitan bezala, baina ezetasuna. Eta lur hauek hori dute, oianarekin inguruan, ekialderuntz dira, beraz goizeko eguzkia dute, baina ez arratsaldekoa, haizerik ez da. Landarea bildu bezain laster etapa garrantzitsua, transformaketa, te beltza, xuria edo berdea bakotsak bere berezitasunak ditu, berdearentzat oksidazioa behar da oztopatu. Zartain edo wok delako hori berotu dut 150-200 gradutan, eta beroari esker, azkenan barnean den molekula bat hilko dut, eta horrek lagunduko du ostoak berdea egoten. Lehen te zakutsoak jaz saltzen hasi zen Mikel, munduan gehienik kontsumitua den edari hau tokikoa bilakatzeko parioa lortuz.